horrekin, zer gaitxik edo hemen, folio bi, aurre eta atze, proiektos de ideas, Etxebarriko Onadinek beteta deukezuleko, ez? Eta proiektu multzo horretan, bi deukuz, letra handixekin eta horiz marrazten. Bata da, Euskal Jaurlaritzaz eskutik jubieu, eskola barri baten bile, eta bigarrena da, oraintxe, foru aldundixe, redaktetan dauen variantie, oingo legislaturan ejekuzio fasera erutie. Guk emandako hitza bete egin dugu. Programa osotasunean burututak. Oraingoan be, herrigintzarako ilusioiagaz eta programa proiektu garrantzitsu bat proposatuko dugu. Esate baterako, eskola, auzoetako bidiak, Basoko etxe foru poligono industriala elkarlanean garatzeko eta beste hainbat ekimen. Gu aukeratzen gaituenak gauza bat eduki behar dago argi. Guk hitza bete dugula. Eta guk hitza bete dugu lan eginez. Eta hurrengorako be, lan eginez aurkezten gara. Eta beteko dugula. Hori dalako gure egiteko era. Lekitxon, azkanekoko lagurtitan ekinian ibili gara herrizari enjako proposamenak beteteko. Eta emaitzak hor daoz. Garbinen gura gure 10 puntuak 10 bete daoz. Hor daukauz, auzoa bat barriztu daoz, hemen asko beto zen sortuko, baina San Andres auzoa barriztuten gabiltzaz, San Juan ingurua, Santa Katarinako paseua, Mendieta ontziola behorregat bagabiltzaz, eskoletan inbertsinioiak, kirolerizetan inbertsinioiak, arropaineko losia, eta baina hortik aparte, hasi garaia, hurrengoko lagurtietara begira. Lekitxok 2025an 700 urte beteko dituz beren fundazioetik. Lekitxarrago 2025. 2025era begira gabiltzaz, eta hor proposamen desberdinak ingo hurrengoko legealdirako. Horretan, proposamen artian dagoz, porto inguru guztia regenera, etxe bizitza sozialak edo behintzat hasi mobitze, maderaz delekeitu behar daukauz, beraz, gabiltzaz proposamen barrizak egin nahi zen. Lekitxon, kasu honetan Lekitxon, azkanengoko 8 urtietan argi ikusi da modelo bidaozera. Azkanengoko lauak EAJ-PNV-kuak eta aurrerako lauak beste alderdi politikunak. Eta argi dago zein funtsiona da benak. Nik nire argi dauka, EAJ-PNV. Eskerrik asko. Nik pentsetot, geixenok hemen ni ezagutzen duzuela. Batez behenik, herrisa zepioten, betian zepioten kompromisue. Eta ez duzunok ezagutzen, kompromiso hori aurrera egiteko aukeri egon gehizuen niri eskatzen duzuen. Kompromiso hori batera dator, dauketen gogukin eta erronka hau aurrera egiteko dauketen ekimenaz. Azkeneko 8 urteotan, udaletxien egon dizenak, euren kontra gauza asko esan eike, kritika asko inike, baina nahi ditza. Gauza batzuk oso txarpen da ez. Eta herritxarrek asabaten diez. Beste gauza batzuk, ondo. Adibidez, aurreko udal gobernuko EAJ-ko proiektue, Zerai Barri Parkinie, ontsa berton inauguroko da bena, euriko aurrera eruen dabe. Ni gauzak bestera batera eruen nahi hor. Beste proiektu bat eskini nahi dut zuet. Proiektu hori zein da, herritxarren onduen. Herritxarrai entzun, eta gero euren ekimenak aurrera eruen. Ilusioia bokeu. Gouek eskatuz falta. Eta proiektu bokeuz. Adibidez, Etxebarri eta Markina Semein arteko saihestudiak, Jesusik esan daren moduen, eta kultur areto barri bat ditzeko. Markina Semein danontzat. Hori da gure goi buru edo gure lanean segituko dugu. Lehenengo egunetik moduan. Bardin eta bardin. Lanien. Aurrera, erabakizek hartute, proiektuak aurrera baten, azken momentu erarte. Eta hau esan da, gure asmo bakarra, zein eta hurrengo generazioetara Bizkaia hobeago bat izteko asmoarekin. Hori da gure azken momentu.